Nigeriako mutil bat, Mamadu deitzen zen. Beltzarana eta altua zen, farregarria eta kanporakoia. Egun batean, bere herria pelikula bat hasi ziren grabatzen. Bertan Mamadu Angelina Jolie ikusi zuen. Eta momentu hortan Angelinataz maitemindu zen. Mamadu Angelinari gerturatzen ari zenean, mutil ilegorri bat gerturatu eta Angelinarekin musukatu zen. Chris aktore famatua zen. Mamadu oso triste zegoen. Bere lanera bueltatzen ari zela, hotel bateko kamarero bat, bapatean Bob Marley agertu zen. Korrika zihoan, fanero batzuk bera jarraituz. Mamadu konturatzen da eta bere lagun txinetarraren laguntzarekin Bob Marley izkutatzen dute, barraren atzean, toalla batekin buruan. Eskerrik asko laguntzeagatik. Zer egin dezaket zuen laguntzarengatik? Lagundu konkistatzen gustoko dudan neska. Ongi. Tori nire gaur gaueko kontzerturako sarrera batzuk eta nire esku utzi. Ordu batez egon ziren, dantzan, hizketan eta farrezka. Greetings in the name of His Majesty Emperor Haile Selassie I, Jah Rastafari, ever living, ever I wanna love you and treat you right. I wanna love you. Musukatzen ari ziren bitartean Chris ikusi zituen eta asko saretu zen. Mamadurekin borrokan hasi zen. Mamadu Chris gau utzi zuen. Bikoteak erabaki zuen hegazkina joatea bizitzeko leku bat aurkitzeko. Azkenean, erabaki zuten Bob Marleyrekin Jamaikara joatea.